antzoki polilla. Aupa Gasteiz, zer modu zaudete? Hau da principal antzokia. Zeleku dotorea duzuen, eh? Aizue, eta zuek zer ongi altzaudete? Eta zuek zetorri zarete ona gramatikari buruz ikastera? Ah, badakit zuek matematika ikastera torri zarete. Zuek juergara etorri zarete. Katxondo bila etorri zarete. Badakit bai, badakit ala etorri zarete, la festara etorri zarete, torretarako. Ongi ezagutzen ditugun, hiru lagunei deituko diegu izan ere hauek, juergista izugarriak dira. Nik esandakoan dei egongo diegu, bale? Tira, bat, bi eta hiru. Aizue lagunok, ez tira ageri, ez zuten entzungo, altuxeago egingo diegu dei? Tira, bat, bi eta hiru. Ene. Izan dute zerbait hauek orain ere. Ziur naiz, saldu ondo parean ero geratuko ziren, o kotxeari gurpila lehertu, edo izango zuten zerbait, eta orain ere bakarrik utzi naute. Ta zerengo du nik orain? Zengo, abestu egin beharko dizu eta kaso? Ene, hau lotxa, esaten du panik, eh? Hau lotxa, onaino etorri eta lagunak falta. Badakit, telefono hartu eta lurrupin egingo diot dei. Horixe egingo dut. Ia lurrupinek. Ja, orantxe ulertu dut. Hauek niri adarra jo nahi didate. Ba, jai daukate, eh? Jai daukate, lagunduko didazue gauza bat egiten? Beira, ziur naiz burutapen hau, txirri eta mirrirena dela, ze, txiribito non puska bat, da, zuek ongi ezagutzen duzue. Orduan gauza bat egingo dugu. Banan deituko diegu, eta txiribito honi deitzen diogunean, eta sartzen denean, txalo izugarri bat eskainiko diogu, bale? Txirriri ditzen diogunean, txistu egingo diogu, baina izugarrizko txistuak, bai? Baldak izue txistu egiten. Eta mirriri ditzen diogunean, purrusta da egingo diogu. Ongi? Orduan, dei egingo diogu banan. Txiribitoni, txalo. Txirriri, txistu. Eta mirriri, purrusta da, bale? Beraz, zuekin, gaur hemen... Txiribiton! Eta orain, datorrela txirri! Eta orain berriz, xar dadila mirri haundia! Gustatu altzaizu gure lagunen harrera. Beno, denetik egon da, eh? Txalo, txistu eta porrusta da! Txalo, txistu, porrusta da! Musikaren ritmo bizian jolaz eta bestu dezago. Dugu adi mutilak, adi neskatzak, zuen garaia
Hey! Hey! Txalo! Txestu! Burruzta da! Hey! Kristoren martxa duzue barnean erritmoa ondo dara mazue. Txalo txistuz eta burruzta da dinok dantza egin esasue. Ali mutilak, ali neskatzak, zuen garaia iritsi data. Txalo! Txestu! Burruzta da! Hey! Hey, hey, hey! Txalo! Txestu! Burruzta da! Hey! Ezin geldirik egon gaitezke doinuak eramaten gaitu. Musikaren xoramen honek zuere harrapatuko zaitu. Adi mutilak, adi neskatzak, zuen garaia iritsi data. Txalo! Txestu! Burruzta da! Hey! Hey, hey, hey! Txalo! Txistu! Burruzta da! Hey! Hey, hey, hey! Buru eskua kankaketan borra, korputz osoa geldi ezean. Goiti behira nolako zirrara, sentitzen hasi gara soinean. Ari mutila, ari neskatxa, zuen garaia iritsi data. Txalo! Txistu! Burruzta! Hey! Hey, hey, hey! Txalo! Txestu! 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 Burruzta! Hopelas, hopelas, dolako martxa duen abestu honek, eh? Bai. Abestu egin eta ero, porru egin da geratu nauke. Porru egin da, atzen pixka derriak. Zer, txibiton? Jan nahi duela? Txibiton, gaur bapo bazkaldu duk, bapo bazkaldu duk. Begira, begira, horrela jarraituz gero, txibiton, egun batean, ez tanda egingo duk. Bumba! Bapo bazkaldu dugula? Bai. Ja, astoren putza. Lau tontakeria besterik ez ziguteke eman. Zer eman digute? Azteko horrela, urroia despiko pixka bat, eta lau langostino triste. Onxe, gero gatzi gabeko arraixopa. Getariko bisigu aspertua. Bildoz bat errean labe argumetxo bat, eta posterako, txokolatesko tarta busketa txiki-txiki-txikia, eta gazteizko gozua. Bai, gozua, gazteizko gozua, eh? Baina, eskaz! Ez da ritzakoa, txiribiton, gozua geratu zen, eh? Txiribiton, txiribiton, martxa honetan, txaketa simple bat ere ezingo dut jantzi, txiribiton? Eta zer, hori txiribitonen asoa duk, eh? Kontua dakizu zein den, gozua geratu garela, eh? Eta, zuek gazteiza torrita. Hori ez genuen merezi, mesedez, eh? Tira, ondo da, ondo da. Orduan, merienda egingo dugu. Meriendatzeko ordua iritsi da. Orduan, jaun agurgarri hauek, zerbait berezirik eskatu nahi dute, eh? Ba, esate baterako, Gasteizen gaudenez, Gasteiz munduko kapitala da. Baina, Arabako irigun hausi ere, bai? Eta mundu guztiak esagutzen du Euskal Herrian da baita munduan da baita unibertsuan ere? Arabako patata, patatak hori seberen dazago, patatak! Patatak? Patatak? Eta hori zuen guztia, patatak! Patatak, potitoak, txips, lursagarrak! Hoxe, begira, azteko la piskola esboduan patatak ementsuak, bai, gizue, patata brauak ditzen dianak. Eta ben ja, eserita asiezkeo, ba, patata enxalada. Gero, patata xatxa berdean. Gero, txiduito netzako berezi, patatak Rio Jarera da. Patata tortilla. Eta postrerako, patata mermela da. Aize, miurrita txiduito, begira. Menu egoki bat organizatzen duzen bitartean, ni banoa Elbiren rolotera, aspaldien ez nahi izan eta. Eta, kontontaz hitz egingo dugu berandugu, Thank you.
xutu dela? Nik ikaratu dela txerri? Patatak egin izkatze gatik? Eso, nik neure eskubide gastronomikoak betetzeko bestetik etxe bat esan, eh? Baina, hainbesteko goxea dukak? Kontu xe, eh? Kontu zonekin, eh? Hau gauza da, eh, zuetako baten bat, eh, ba, besotik eduta hankoskaiteko, eh? Ui, ze gaur moñoñoak, ojo, eh? Arra isamurra daukazu eta, eh? Hau antropofoga da, eh, kanibala, eh? Bai! Ze txantxarrela, ez. Nola jango luke umetxo bat, baina beste hozein gauza, bai, seguru. Zein jamar duk. Ai, ama. Txibiton, mesedez, eh? Hori estudiatekoa? Txibiton, telebista bat duk hori? Txibiton? Hori telebista bat duk hori izin duk jan? Txibiton, baina nola jango duko bitartekoan telebista? Altzapurruren telebista, mesedez? Baina bota... Asta pistola lakoa, asta pistola kalabida ikusten aduk zer egin duan? Oi, guazen enbendik, kosorro Basilio! Inguruak zertiren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia desa, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Erromatarren aurka Asterix galiarra, panorama instruida Obelix baldarra, nire fixen laguna bihurtu da milu, Tintine Gillarriru amaika iztilu. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia dexagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Eorikin zirkora sartu zaigu ibai, xantitanek berriz ez dute joan nahi. Aragaltza gorriak dauzkagu hementxe, tartaloaz dadila kantari horrentxe. Zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia dezagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Zein itxasotan da bizandokan pirata, zein harritan sartu du Merlinek ezpata. Galdu inor mobilik zuridik, Aliziaren lagunin mugliren oianik. Aliziaren lagunin mugliren oianik. Misterio liburuak ditut gustokoen, argia itzali dute amalda bideme. Mirandu omen data duartzeko garaia, antolatuko diagu. Abai? Petanka txapelketa. Eta ik galduko duk. Ez, mirri, ez. Niko be uste dut jolas intelektuala bat egitea izango dela hobe. Hau da, ez galtzaile eta ez irabazlerik gabe. Begira. Ipuin klasiko bat antzestuko dugu. Badakit, Txanogorritxo eta bere amonatxoa. Estupendamente, txerri. Eh? Txanogorritxo izango ez. Eta ni amonatxoa. Ez, mirri, ez. Alderantziz, mirri, izango ez Txanogorritxo eta ni amonatxoa. Eukikusi, eh? Baina gero kontuak alderrebes ateratzen badituk, izango ez kulpantea. Tira, guazen.
Segi kanpora ire txanda iritsi arte. Hala, alde, alde, alde. Ospa. Horai. Nor jan behar dut? Nor? Niam, niam, niam. Michifu! Zoologiko bidea handi zauk, ospa. Ba, arira, Mirri, arira. Ea, hasi dizagun ipuina. Bai. Ba, txano gorritxo, Gaizkile zintala zen. Bai, lapurra, pistolekin trebea, ta kartzelan maiz egondakoa. Ez, Mirri. Txano gorritxo oso neskatila alai eta txintxoa zen, kontxo. Asi puntxosoa, eh? Atira, ato. Nama, oraindik ez dukide txanda! Ipuinuz interruptuz berriz! Alde! Gama! Horai, bek! Orduan, txan... Gozea daukat! Gozea! Ipuinarekin jarraituko dugu, Mirri. Mai. Zer gertatu zen txano gorritxo? Bai. Bada txano gorritxo. Karaukera joan zen. Parranda eta juerga egitera, epa! Ez, Mirri, atorrona. Txano gorritxo, amoñaren etxera joan zen. Amoñatxo ikustera. Tira. Alde. Txukunegiak dira niretzat. Nik nahiago ditut kobazulo naskagarriak. Banoa! Hori da. Orduan, Mirri, txano gorritxok amoinaren zat merindatxo goxo-goxoa prestatu zuen. Ados! Txistorro gitartekoa prestatuko xibatatxoari, eh? Eta ero neu jango diat! Ufa! Aktore frakasatu guekin ez dago ipuin bat antzesterik. Guztiz nekatu egiten haute. Begira, gutxienez, atxeben txiki bat hartuko dut. Hemen txe, hori da. Frakasatu alen. Zionda. Amonatxo, amonatxo.
ze belarri gorriak dituzu. Bai, noski, noski, erremolatxe asko jaten du nolako. Eta ze aurpegi orteroa daukazu. Bai, bai, zoritxarrez, askotan esaten didate horixe, bai, bai. Ale, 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 buentatxo bat ematera eramango zaitu, eta azpertuta zaudeta. Uxux, hau da, hau, otxo jatorra. Ia! Bai, xeder! Ia! Bai, xeder! Kakuzai otxoa, eta kanpora monatxoa! Bixifu, oso zaitxarra daukazu, eh? Puzkerre dermat botatu dalako, erantxe bertan! Eta hortzak ere zikin-zikin nahi dituzu, eh? Inoiz ez ditu dalako garbitzen! Ah! Eta belarriak ere oso luzea dituzu, eh? Luzeriak! Kostu egin beharko ditu! Bai, bai, bai! Aizkolari! Aizkolari! Horain etorri ez? Txiribitan! Txiribitan! Horein dukide txanda! Mirri, hire baimenarekin opari bat ekarri dut. Otso kakati honentzat! Agandi! Kakusai! Otso jantzita ere, itxusi mortala! Aizue, aizue, aizue. Zuek ipuina gustokoak aldituzu, eh? Bai. Isierrek gurasodromoan aipatu ditu azkeneko galderan Txip eta Txup, ezta? Ba, Txip eta Txupen ipuina kontatuko dizuet. Oso polita baita. Entzun. Baziren bitxerri, Txip eta Txup, bitxerri txurrin txurrin buztan aharin. Otzurgorri. Txup beti goxe, ez inaxe, beti zebilen dena tripirezka. Eta Txip, gaixo Txip, askazuloan milika. Eta Txip, gaixo Txip, maiz nigari baka. Baziren bitxerri, Txip eta Txup, bitxerri txurrin txurrin buztan aharin. Txip beti ip ip ip, askara urbiltzeko beldur dardarka. Eta Txup, urde Txup, kluk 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 eta urruk. Eta Txup, urde Txup, bien bazkaz beteka. Baziren bitxerri, Txip eta Txup, bitxerri txurrin txurrin buztan aharin. Txupek behin txurrin-txurrin, Txipen buztan harina ahozkada batez jantzuen. Txipek horro-horro, negar lastan zotinka. Txupek irri-irri, xamen bete-beteka.
diren bitxarri. Txin-tata-txuk! Bitxarri txurrin-txurrin buztana harin. Baina egun batez, jaun tripero etorri. Honek jip utzi ez baitzuen aski gantz eta txitsi. Baina hin potolo, txigarre datzalo. Baina hin ipipip, ez izanen atri. Baina hin potolo, txigarre datzalo. Baina hip, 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 ez izan dena trip. Baneukan irun etortzeko gogoa. Hau da un martxa, du matxa! Oh, ali, ali, txun, txun, ali, aitu matxa, ali, ali, txun, txun, ali, autu matxa, ali, txibito, mamolio, xadu nire gindantza bimbea, ali, ali, txun, txun, ali, au. Nekatuta? Baina ze gertatzen zait, txiribiton. Hemen egundoko festa ondatzen, egitira torregatxu? Sea raroa, sea raroa. Txiribiton eta bere turuta goxeak amorratzen. Pintxe kozina! Daukat. Ai, eh? Afastiase. Otartego bakarratxagok, eta txiribitonek, lehenago eskatu dik. Ibe, ibe. Potxoli! Onegin, jesulin! Ze? Bukatu balduk. Oh! Txiribitonek eta bere turutak egarria daukate. Hola, hola, txirrikola! Egarria daukat! Egarria? Batxoropito kompletoa izorduan. Ara, hemen txirrikola bakarra dago, eta txiribitonek lehen da bizi eskatu du, beraz? Alde! Ospaz? Otarteko aian, eta txirrikola edan, D'Artagnan! Zare ingo diegu, konprome txibiton? Oi, txirri! Ui, mirri! Txibitonek kakadia dauka! Lasai, txiribiton, eutxi, kampeon, eutxi! Nino! Mirri txiripaz libratu batzuk. Mm.
striptisa egiten ari da! Estop, txiribitan, estop! Ezin duzu hemen biluztu, gaur guzti hauen aurrean. Mira, nahi duanean, txibiton, orain intimitate pixka bat badaukak bintzat, eh? Mesedez! Nik ere pesagorea dut, ai? Ba, okupatuta dago, ospa! Tira, Irungo publiko prestua. Barkatu gertaera negargarri hau. Baina, begira, larrialdiak horrelakoak dira, hori. Ta, txiribitan esagututa, somatuko duzu, larrialdi, potoloa izango dela noski. Jo, mirri, ez duan honen bestekoa, eh? Aizue, larrialdi minimalista. Akabo, amaitu da, txiribiton operazioa. Ja, txiribiton. Txiribiton. Txiribiton, ataskatuta geratu gaiz, konketatuta geratu gaiz. Hau, desataskatu berrazeok elementu hau, bestela YouTube-en segitu erataltuko dute. Ja. Tira dezagun, ja. Ma! Mi! Eta iru! Zer? Al revés, eingo diagu saia queda. Ja. Sanj! Al revés. Ja. Hori. Ikortik eta nean egin beti. Ja. Bat! Bi! Eta iru! Ez. Irri ez. Ion inderrak batu beharrea dizkiau, ja. Gerra di hemen, neuni hemen, hori da, orain bai. Ja. Ja. Bat! Bi! Eta iru! Ba hori balakoa, bai, egintzak barrez. Baina ipurdia, konketa zuloan daukena, eguaiz. Hai, badakit mirri, Arkimedez. Arkimedez prinsipio erabiliko dugu. Ara. Arkumea? Me. Hago lasu, txibiton. Arkimedez. Arkimedez horrek palanka batekin mundua kapatzeko, mugitzeko kapaz omenuen Arkimedez. Bai. Baina Arkimedez horrek, etzian, txiribitonen ipurdia esagutzen. Saiatu gaitezen bintzat. Pepito palanka! Thank you.
nahikoa. Txibiton, mamolio, oraindik altzen zilaten nago, iaian pelotas. Eta okerrena ez duk hori. Okerrena da, martxa honetan, artista porno bihurtuko zaigula, eh? Txibiton artista, eh? Ni pentsar, artistak Paristik etortzen ditu. Adibidez, ni? Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Danborra nik jotzen dut. Ron, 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 ron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 tiriri. Ron, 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 ron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Adiskideok, zoriontsuak zuek. Badakizue, nien naiz Mirri eta Txiribiton bezalakoa, ez da tankerakoa ere. Ni beti ibiltzen bain naiz mundua harrituta utziko duen hainbat aurkikuntza asmatzen. Adibidez, gaur, hemen, Andoainen zuentzat beste primizia bat erakutsiko dizuet. Txalo Zaparra da, mesedez. Gora Rioja, gora Navarra, Arkumeonaren izterra. Etxerri, nam dago arkume izterri. Dira, Mirri eta Txiribiton, lehen da bizi antolakuntzak egin beharko ditugu. Beraz, hartu itzazue platera. Nola hasiko behitu txirri, arkumearekin, makailuarekin, edo babarrunekin. Oh, Txiribiton, hirurak batera, hirurak batera.
Begira, honelako txorakeriak esaten jarraitzen baduk, txiribiton, dietan jarriko hau. Bai, dietan. Pero txiribiton, orain lurretik jan beharko duk, txakurren antzera. Txiribiton, bat plateroieko zuzuzo garestiak dina. Txingudietxeak niretzat propio egindakoak baitira. Begira, entzuntzak ondo. Berriro ere, beste plater bat bakarra apurtzen baduk, mihinarekin jaso beharko duk entzun, mihinarekin, kontxo! Txirritxan! Ik magia pixka bat egin zak, eta gure tripatxo borobilak, eh? Asetu da utziko dituk, eh? Tripatxoa, agianik edukiko duk tripatxoa. Baina txiribitonek egundoko tripatzarra dauka, egundokoa gainera. Baina tira, jaun andreok, magia ez da jateko gauza, ez. Magia bizi egin behar den zerbait da, mirestu behar dena, sentitu behar da. Tolestu egin duk. Mirri eta txiribiton, begira, lan hau dena ondo bukatzen badugu, azkenean, kroketa goxioak izango ditugu denak jateko. Estupendamente, txirri, orain txiaxiaiz, ta just itzegiten, eh? Aristoteles! Ondo da, beraz zuek mirri eta txiribiton nire laguntzaileak izango zarete, eh? Hemen dagoen jende guztia txundituta usteko behar ditudan laguntzaileak. Beraz, asteko hartu bakoitzak plater bana eta jartza zue buru gainean. Buru gainean. Txiribitonen errua esan duk, eh? Ara, martxa honetan akabo platerak eta akabo magia, ulertzen? Txiribitonen errua esan duk, beraz, kroketa bakarra jango diketanik dozena bat. Zer? Estropoz egin dik, eta? Zap! Merritak, kakuzain baino kerragoak zarete zuek bio! Txerri, lasai, hemen dik aurrera, ondo, zintzo portatuko gaituk, eh? Tira, bai. Naiz, eta honen magiak ez duen pitori balio. Jaun andreok, Berriro hasiko gara. Amen. Ederki, azkenean bai! Tira, Jaun Andreak, zabaldu ondo begiak. Hemen ikusi behar duzuen hau, zuzen-zuzenean historiako liburuetan sartuko den zerbait izango da. Esaidazu. Zer du txiribitonek buru gainean? Nola? Platera bai, bista ona duzue, bai. Eta zer du mirrik platera buru gainean? Bai, eta nire platera txiribitonen eman zio asko zazagun diagoa denez, nik kroketak egeko oinango ditut! Gaizkileak zarete! Gaizkileak! Txiri, errua plateren aduk, belaxe busketzaituk, errexegi. Begira, nik jarriko ditut platerak zuen buru gainean. Jaun andreak, orain ikusi behar duzuen hau, sekula santan inoiz ikusi ez den zerbait da. Ikusi hon. Txiribitonen jagarnean jarriko dut platera, eta mirriren gainean bestea.
orain esaidazue. Zer daukat hemen eskuan? Zer da? Txamponada bai, txampona, ondo ikusi duzu. Txibi, nolako txampona, xenbatekoa? Bosta jola di horrek, txampone galariada eta kitxo. Txibi, bosta jola, ez? Opelaz, gure inguruan ibili behar balin bau txampon horrekin, jakin behar esauk egun nolako txampona izango den, Ea, txampona radioaktiboa ote den, Mirri amar eurokoa da, ados? Bai. Mirri eta txiribito nazkante batzuk zarete, alde intzazu emendik, alde! Ekarri erratza eta pala eta hau dela txukundu, alde emendik, ar! Arrez, hor. Ar! Tira, adiskideok, ez kezkatu. Nik hartuko ditut bi plater magiko, eta esandakoa zuen aurrean eskainiko dugu berehala. Baina Mirri eta Txiribiton laguntzaileak alde egin dutenez, zuetako bi beharko ditut. Ea, zuek biok adibidez. Hori da, primera. Jarri ara begira, nola duzu izena? Garazi. Garazi eta? Jaiza. Eta jaiza. Jaiza eta garazi hemen jarriko ditugu. Hori da. Garaziren gainean jarriko dugu plater bat. Begiratu aurrera. Eta utzi eskuekin, erori ez da din. Nahiko apurtu dugu gaurko zeta. Eta jaizak ere beste hain beste egingo du. Hori da, atze xamarrea. Eta orain, jaun andreok, hemen dugu txampon egalari. Ikusi ondo, garaziren plater gainean botako dugu, eta garaziri estaliko diogu bere platera. Jaizari ere estaliko diogu platera. Eta orain, isiltasuna, mesede, isiltasuna! Zatoz, txampona. Zatoz nirekin. Pasa. Erori! Zatoz txampona. Zatoz nirekin. Pasa. Erori! Ona hemen txampona. Zailago egitea nahi duzue, ezta? Egingo dugu bada. Garazi, jarri berriro ere platera ondo goian, hortxe. Jaiza, hortxe. Orain, bi txampon egalarirekin egingo dut. Entzun ondo. Xo. Bat. Eta bi. Estaliko dugu platera. Estaliko dugu garaziren platera. Eta isiltasuna. Zatozte txamponak. Zatozte nirekin. Zatozte. Pasa. Erori. Zatozte txamponak, zatozte nirekin, pasa, erori! Ona hemen, bi txamponak! Zatozte garazi eta jaiza, zatozte, mil esker denoi, eskerrik asko! Stop, eh?
badita iru. Txirrispio bilar ire argazkia egunkari guztietan asalduko duk. Trampa itzela egin dualako. Trampa! Trampa! Mirri, txilton, ez da, hainbat, azalpen egiteko garaia. Benetan, emaitza oso politia izan da, ederra izugarria, mil esker denoi eta agur. Ez agur eta ez benor. Trampa izugarria izan da, ez da? Ta zuek erabili zaitu zenetarako, Egin dizai ogun denok, burla zuek ere bai, ea? Eskerrik esko polita esekin zuelekoetara, guk oraindik ere kontutxo batzuk garbitu behar ditugu eta txirrirekin, Eta zer egingo duzuen nirekin, udaltzainen kalabozora eramango nauzue, ala? Ez gizona, txiribitoni eta bioi, zerbait barregarriagoa eta sonatuagoa otu zaigu! Zer? Zeri! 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 Insurgentek! Bai, horregatik ditugu hainbeste lagun, horregatik ditugu hainbeste adiskide. Bai, gainera, behin edo behin, ba, txintxoak izaten garelako ez da. Bai. Hori bai, bakar-bakarrik, behin edo behin. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Ezin istu, ene laguntza, ezin istu, ene adiskide. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu, zelaian lore gorria. Maite zazu, ene laguntza, maite zazu, ene adiskide. Iluntasun, eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Agur. Bonjour, bonjour, Paris. Bonjour, bonjour, Paris. Mirri, mirri, eta txiribiton, zer da, zer da.
kaixo eta aurra, noaz bazte? Parixako astik, aste bete barru, itzuliko gaitu. Bonjour, bonjour, Paris! Bonjour, bonjour, Paris! Mirri eta txiribiton, zaudete, zer da Parixera zoazten kontu hori? Xosketa batean tokatu zaiguk bidaia! Zorionak, bi lagunentzat, Parixa bidaia irabazi duzu, eh? Bai, busoian aurkitu diagu txartel hori, eta bi lagunentzat bakarritzen ez, pentsatu diagu. Zein dira lagunik handienak? Mirri eta txiribiton. Ba, guaze! Bonjour, bonjour, Paris! Beraz, beraz, Mirri eta Txiribiton, bi lagunentza zerbait dagoenean, nitaz erabat aztu egiten zerate ez da? Eskerrik asko, Txiribiton, banekien bihotzonekoa intzela eta eninduala hemen bakarrik utziko. Bere hartzatxoa, Txiribitonen hartzatxoa. Mirri eta Txiribiton, zatozte hona bere alaxe! Ze arraio uste duzu ezuek? Ze arraio egin behar duzu ezuek Parixen? Berriz Parixa juten bazaretetan hemen bakarrik utzi, ez dizu ez sekula sentan itzik esango berriz ere! Txirri. Zer? Benetan ez diuk itzik egingo? Ez dizuet itzik esango ez. Txiribiton, zoragarria. Hau zen mauka ezue, Parixen azte bete, eta gainera, txirriren roi horik ez du gehiago aguantatu beharreko jogi. Txirri, Txiribiton, itxen, pixka bat. Tira. Nola esango nizuenik, ez dizu dela gehiago hitz egingo, Mirri eta Txiribiton, ez da hori. Zer da ba? Nik esan nahi nizuena da, ba, zergatik ez garen konpontzen iruren artean, beti bezala, ba, ba, irurok joateko, elkarrekin iruzeko. Ez du posible, arazo bat zeo gainera. Zer arazo? Arazo bat zeo, ik ez dakik frantzesez. Nik ez dakik dela frantzesez? Ez dakik frantzesez. Bai, motel, moaz par bien le frantzese. On peut y aller a Paris, on peut y demander ce que tu voudras. Si on trouve un gendarme, une personne, un garçon, une vieille dame, on peut demander où il y en a des restaurants, d'hôtels, tout. Moi, je sais parler le français correctement avec... Et vous, c'est français, Ori, franchurrera duc. Franchurrera duc, franchurrera de la Ori, Mira, bukorrean nahi dugu moduan izakegu. Txiribitonek bere botxinarekin nahi duena esaten dik. Eta ni nauk de la Academia Frantxez. Mirri, txorakiririk ezik zer daki Frantxez ez esaten, tira. Ni zer daki dan, denetarik esaten. Esate baterako, patata esaten da, patate. Txuleta esaten da, txulete. Pruskarra esaten da, puskarre. Eta egunon... Egunone. Espa. Bonjour. Txirri, badaki, urrengoan, etorri nahi badu gurekin, ikatzitzak frantzesez! Bonjour, Paris! Bonjour, Paris! Hora itxek, Txiribiton, kontxo! Xosketa? Nebe zuen artean berkuzu xosketa, eh? Hemen frantzesez ondo egiten duen bakarra ni nahi zelako. Tira, Mirri, ez dira kesan, hire frantzesez eta zakurraren biolina parekoa dituk eta tira, egintzak zozketa eta konponduko dituk eta, zer arraio. Zozketa egin behar da, eh? Bai. Igo zeko usue. Isabela Manu ela Catalina ten debulente tipi-tipi ton, Martin Zapaton, kaskamela trompeta laukili kon.
txirri, giri tokatu zein, sentitzen dira. Ikusten, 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 deno ikusiute. Eh? Hainbeste komedia eta txirri ametxela. Zuek, zuek ez dakit zuek, hau da, xosketa frantxesa, eh? Atxera ametxela. Beraz, agur. Bonjour, bonjour, Paris. Triste nago aurtxoak, oso triste. Mirri eta Txiribiton Parisen eta ni hemen bakar bakarrik. Bai, badakit, badakit Mirrik trampa egin didala, bai, zozketan. Zuek ere konturatu zarete, ez da? Ni ere, bai, noski, baina egia esan nolako lagun zitalekin joatea baino, askotan, nahiago dut zuekin egon. Ezan nago zuekin asko zere gustorago. Bai, noski! Zuek zerate, bi horiek baino askozaz atseginagoak eta maitagarriagoak. Badatu zela? Birrita Txiribiton ze, eh? Zuen egazkinak alde inan duzue gabe ala zer? Isto, isto, ba, Parisera joan gaituk eta itzulien gaituk. Abai! Eta ze ikusi duzu, ba, Parisen? Parisen ikusi diago, Pisako dorrea. Pisako dorrea, Parisen? Hori ez zeo Parisen motel. Parisen ikustekotan Eiffel dorrea, ikusiko zenuten? Bai, hori duk Eiffel dorrea, baina Txiribitone pisa indik bertatik eta Pisako dorrea, etxena jarriza. Zer, Txiribiton? Bai, hemen argi jartzen dik, bilagunentzat Parisa bidai irabazkiz. Barnean? Irabazkizue, kotxe zoragarri hau erosten baduzu, bidaia zoragarri baten zozketan sartuko zara. Mirri eta Txiribiton, beraz Parisa joateko, lehen da bizi, kotxea erosi eta gero zozketa irabazi egin behar zenuten. Bonjour, bonjour, Paris! Denok! Bonjour, bonjour, Paris! Tra la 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 la. Eizue, eizue, zer entzun dut nik euliak? Euliak aipatu dituzue, nik ezagutzen dut euliak izeneko kantu bat. Zuek ezagutzen alduzue? Batzuk bai besteak ez. Aizue, nahi alduzue, orain txemen bertan kantatzea. Bai! Bira ba! Hori eginda dago, Txiribiton Ernek, musika!
Euskadi txistulari! Ez dakizuela, zera aurkitu duan oratzean, lurrean botatan. Txan! 500 euroko biletea izue. Aberatza naiz! Aberatza! Triste nago. Beti probe izan naiz, eta minutu batez, aberaztu egin naiz, eta berriro probe. Baina bosta xola, ez da gaitzik, remediorik ez duenik. Badakit zera ingo dudan, babolio bat aurkituko dut, apustua jarriko diot, irabazin oski, eta berriro aberaztu egin naiz. Txirri! Gauza izango lintzateke ate hori zeharkatzeko? Evidemment, of course, bai noski! baina atea zeharkatu beharko duke, begiak hermetikoki estalita, eta erabateko iluntasunean murgilduta. Bai noski, egingo dira, dudarik gabe! Erdi, apustua jarriko diat orduan. 500 euro esetz lortu. Mirri, hau da, inoiz egin duan apusturik lerdoena. Irabaziko diat, bai noski! Bonoa! Irabaziko diat, bai noski! Txirri, aize! 500 euro! Kontra apustu egingo diat, Mirri! Begira, 500 euro! 1000 euro emango ditiat, ik ziri hau bera txiribitoni sartzen badio. Iufala, izue, aberatza eze multimilioi duna izango nau, Mirri Rockefeller! Ale, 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 txutxu mutxu gutxiago, txiriton, estali begiak eta zeharkatuzak. A teori. Guapo te hauen? Bai, izena, guapago. Zer ematen duk, Brad Pot. Hala, orain, mesedez, artea zeharkatu. Nola zeharkatzen den? Hau da, babua, eh? Oinez, babolio, oinez, oinez. Ja, mugin ipurdia. Demostrazio egin behar diat? Hau da, tipo tentela, eh? Bozoloa, eh? Haingo diat, demostrazioa, beste da, ez diagu inoiz bukatuko. Ekarri betaurrekoak! Tristenago. Tira, Mirri, tira. Apustu ziztrin bategatik ez gaiuka serretuko, ez da? Gauza bat egingo dugu. Kantu polit bat kantatuko dugu. N txiki.
Ene txiki, ene polite, ene maite zaitut. Zato zaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bon bolon, bimbilin bolon Bolonia. Bimbilin bon bolon, bimbilin bolon Bolonia. Nire maitea nik zuretzat opil sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dixu, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polite, ene maite zaitut. Zato zaldi gainean eramango zaitut. Sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dixo, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zato zaldi gainean eramango zaitut. Hori debiltzen dugu, bidaiak egiten ditugunean, ba beharko ditugun gauza guztiak, hortxe sartzeko. Eta noski, abiatzekoa, bai gara Euskal Herrian zehar, eta gauza asko eraman barko ditugu, batez ere janariak, janariak sartko barko ditugu, entzitzen zue, entzitzen zue, oso garrantzitsua baita, ondo jatea, oso garrantzitsua. Horretxe gati behar dut, Txiribitonen laguntza. Nun sartuko zen, asa burukan kailu hori, badaki, seguru, seguro, ese utzen, baitut potolori. Seguro, armarioan gorde indela niri, nanga, susto emateko. Baina ikusiko dorrek. Txiribiton! Arritzekoa, eh? Arritzekoa, nik Txiribiton ese utzen du balako. Ez da gino, xartako zen, ba? Txun, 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 txun. Entzun. Zer da hori, hipopotamo baten korreska? Ez, hori Txiribitonen xurrunga da, ez dago munduan horlako xurrungarik egiten duen beste inor. Ja, txamsa. Dein ez egun den horartea, dein ez egun Txiribitonea. Ez natu den? Ez da izanatzen, ez da izanatzen. Aaaa, lasai! Badaukaz nik Txiribiton izanatzeko, aizue, sistema berezia. Honek ez du inoiz paliorik egiten, ikusiko duzue, ikusiko duzue. Itxuras, itxuras. Pitzategi eta... Aizu, mirri naiz. Nola ze mirri? Mirri dena, mirritegi. Mirri, ondan dagoen bakarra, hoxe. Bidali mesedez nire gana korrika batean pitza hundi bat. Horixe, pizza. Bakarra, bai, bakarra, Txiribitonek ez du pizzari behar. Galdu eginda eta... Usten, Arrak ezagutzen dut potoloa, Txiribiton? Ire pizza non dagoen? Hortxe daukak ire pizza babolio. Horrek, hortxe daukak armarioan.
Asi derrepentean gauza guztiak egebiltzen, bidaian hasi behar dugu eta. Ha, eta orain kakagua, etorri zeño? Horaito, ba, esaino kakari txoiteko pizka. Si. Ah, hemen didatzi duk, bidaira eman behar dugun guztia, argisa, argisa. Asi ba, nik esango badiat. Txiribiton, lehen da biziko gauza. Ondo organizatu dago, eh? Urdaia espikoak! Txiribiton, urdaia espikoak! Bakarra etxe, bi, bi, bi urdaia espiko. Arki. Bi, bi urdaia espiko. Bana, lau txorixo eta xortzio dolki. Oixe. Garrantzizua, eh? Garrantzizua. Xanida, eh? Piskor txiriton, staukagu egun oso horretanako. Lau txorixo, xortzio dolki. Txiriton, sei oiasko. Sei oiasko, korre, korre. Hoi da. Ya, ahora, ahí vamos a llegaste a directa. Iru tartabaka, Rick, gixendo egiten dutelako. Iru tartabaka. Ya. Iru tartabaka, Rick, oixe. Ya. Ah, hoy, asko gustan zesin, bai. Oixe, ara. Eta frutaz, eh? Fruta ere, bai! Txiribiton, xagar bat. Ez zuen. Argi. Ez dut ezer ulertzen birrit, Txiribiton. Zer dela eta kutxa janariz beteta, baina nola goazela uste duzu ezuek? Nola goazela bidai luxa egin behar diagu, txedu ezale txentratu. Ba, egin bidai luxa egin behar diagu. Euskal Herrian zehar ibiliko gera herriz herri birrit eta Txiribiton, baina ez gara ez Txinara edo Japoniara joango? Horretxegati sartu diagu horren gauza gutxi. Tira, birrit eta Txiribiton. Atera traste guztia kanpotik, kanpora eta eraman armairura, eta preste ezazue nik izelako motxila txiki bat, nahikoa da. Txirri, gu nahi ditugun janariak eramaten usten espaldin badeuk, huelga ingo diagu, Txiribiton, huelga, bat, bi eta iru. Tira, mirrita Txiribiton, ez zaitezte honela jarri, ez zaitezte honela jarri. Gainera zuek biok, ez duzue munduan zehar ibiltzeko adina hizkuntzarik ezagutzen. Baina, zuna duzu, eh? Ojo, gu basekiuk, frantzesa, euskera, afrikera, txinera, eta bezpera. Bezpera? Zizkuntza da bezpera. Atzo hitz egiten zen izkuntza bat. Birruta Txiribiton, behira, gauza bat egingo du. Ara, nik izkuntzeri buruzko galderak egingo dizkizuet, eta zuek, erantzun honak ematen ez duzuen bakoitzean, ematen ez dituzuen bakoitzean, gauzetako bat, armairura itzuliko dugu. Ados? Eta, ona ematen dugunean? Ondo erantzuten baduzue? Tira, orduan berriro ere kutsara itzulituko dugu gauzetako bat. Okei. Okei. Ikusten? Ikusten basikiuk. Galderak egiten ariko, ziko. Ikusiko duzue ondo zenolako ziria sartuko dira. Ea, birri bat Txiribiton. Xorreztu belarria. Nola esaten da txineraz esnea? Esnea. Esnea txineraz. Ah, kontxo, oso egokia iretzat izena hori, bai. Txineraz, esnea esaten da, kaiku. Ez pa, ez pa. Txineraz, esnea da, tititik, tititik. Bela, telefono baten txirriña matatik. Txiribiton, atera kutxatik, txorixoak eta dolkiak. Gauza bakarra esan dugu. Bai, baina txorixoak eta dolkiak anai arreba bikiak dira, beraz, tira. Atera, Txiribiton. Beste galdera bat. Horrengoan, nola esaten da, japonieraz pilota. Pilota. Plas, plas, plas. Pilota, nola esaten da, japonieraz. Japonieraz pilota, Txiribiton? Japonieraz pilota esaten da, ping-pong. Ez pa. Ez pa, japonieraz pilota esaten da, piloto moto. Txiribiton, atera oiaskoak eta urdea espikoak. Jopenaz, oiaskoak eta urdea espikoak, ez dira nahi arrebak? Ez, baina oiaskoa txerriaren lenguzu propioa da, takita. Atera, Txiribiton, atera. Txiribiton, babolio, hiri erantzun txarrei esker, baina gauza bakarra gaitzen zeigukor. Tartak bestetik ezaukauk. Tira. Galdera erreza egin mesedez, eh? Oso erreza jarriko dizuet. Oso erreza jarriko dizuet. Begira. Konzentatu, konzentatu. Nola esaten zaio, nola esaten zaio, japonieraz traste honi, telefono mugikorrari.
pa. Bai. Txibi, haure iretzat oso izen egokia du. Zergatik. Bai, telefono bugoi korrari Japonia zertzen zaio. Txapodo! Txapodo! Txapodo egoki izateko den euskeraz izango litzateke. Baina ez japonieraz. Japonieraz honi Mitsubishi esaten zaio. Mitsubishi. Zergatik, hitzak batetik bestera, bisi bidaltzen dituelako. Jopelas. Txiribiton, atera tartak hortik. Baina miserian geratu gaitu gordea, bate gabe, baina, goxo sakabatuta geratuko gaitu, nola ingo dugu Euskal Herrian xearreko bidaia, bateri janaririk gabe, baina, hile ingo gaitu! Mirri eta Txiribiton, zaudete lasai. Txiribiton, zaudete lasai. Euskal Herrian zehar biliko gera, herriz herri, baina Euskal Herrian bakarrik. Adibidez, Arrasaten, Iruñan, etonelako lekutan, baina ez dago kezkatu berrik, eta gainera, oraindik ere zerbait gelditzen zaizu, janari bezala? Aba? Sagarra? Bai, baina, bakik, sagarra jatea etzaigu komeni. Kolesterol altu ematen ziuk. Etzaizuela komeni, baina sagarrak dena du ona. Bere itxura, kolorea, zaporea, usaina, osasungarria da, erabat, ez da? Antxe bertan, jango nukenik sagarra hau. Mirrita Txiribitonek usten badizute. Xiar, edurki ba, bakizu, truke ingo dugu. Truke? Bai, jantzazu gure sagarra. Eta gu zure bokadilloa jango dugu. Zuek zuzte zenik bokadilloak eta zuek jaten dituzen txerrikia jaten jango banitu hola egongo nintzatekela? Oi, txika, bagure txerrikiak eta txerrikiak eta bokadilloa janda ez gaude horren gaizkia. Tira, mirri. Txiribiton, badak izaten dian. Oraintxe bertan, jango diagu, oraintxe bertan, pizza. Pizza? Txirri, utzi da emesez ire Mitsubishi hori. Hau? Dai, pizza enga, Mitsubishi. Horrein noiztik esaten zaio Mitsubishi. Honi, bai, japonieraz Mitsubishi esaten zaio. Japonieraz deitzen zaio, ba, itzak bisi-bisi batetik bezera bidaltzen ditulako. Txirri, zuri asartu dizute, eh? Mitsubishi marka bada eta hori telefono mobila, ez duz batak besterekin zer ikusirik. Eh? Entzun alduzu, eh? Horduan ziria... Gori sartu digu, txirri baburrek. Eh? Tiraz. Txiribiton. Hori ze, goguan alduk nola esaten den japoniraz pilota. Txin, pon, hoxe. Eta kabo. Bai. Bueno, eze, hola nik ez dut zuekin, hemen dik aurrera hola egunero ibili beharko ez da? Egunero ez iziar, baina astero bai. Egunero, astero, igual zaigu, bai sargento. Hemen nahi dugu nahiten dugu, eta horren baldizu ezen nahi dugun, barrebusa hartu behar dugu, eta hori zein behar dugu. Barrebusa, Euskal Herria, zai dago eta... Dira, Txiribiton, ekarri barrebusa. Lagunok, agur eta laster arte gu barrebusa hartu, eta Euskal Herri osoa zeharkatzera goaz. Agian, laster zure herrian izango gara. Antxe ikusiko dugu elkar, orain, bagoaz. Aio, barrebusa hartu zen.